Dakizuen bezala, otsailaren hasieran ingenuen Astigarragan, 2008an Gidabaimena euskaraz atera zuten ikasleen arteko zozketa. 2010an 34 lagun izan zian Gidabaimena euskaraz atera zutenak, eta aldiz 2013an 100 lagun gehiago izan ziate, 125 lagun Gidabaimena euskaraz atera zutenak. Beste batzuk igual bidean ere geratu dira, baina 125 behintzat zozketa parte zuten. Printzipioz, gaur saria emango dizuegu, eta gehien bat hori eskerrak ematea, animatu hemendikan ere 18 urte betetzen dituzten guztiei Gidabaimena ere euskeraz ateratzea, udaletxeok buruntza mailan osatzen dugun udalok zozketa hau eta laguntza hau ematen dugula Gidabaimena euskeraz ateratzeagatik. Eta, animatzea jendia, ez da hola inbesteko, ez da lain zaila, eta horrekin batera, segituan ingo dut, eta eskerrik asko eta zer